daukan hor. Eta gero ja usaitu, eta bueno, eta iritzia eman, ez? Eta denak konstientizatzen dituzten, ez hori patxuria lanota bat, irratien bai asko erabiltzen da, askotan ez dakigula zer usai daukan patxuriak, ez? Ezaguna, lavanda, limoia, olako notak, gero lurrina egiteko erabiliko zituztenak, horienak pixkat identifikatzen eta jakiten zein gustatzen zaien gehiago. Eta hona, txalde bat pasagan nahiko guztua, nire behintzat guztua, behiek bai markin guztua zeudela usaitzen da nire ginean. Eta gero zein genuen, zer esan behar da, ona da, txarra da esan gabe. Bueno, pues hor bakoitza daka bere gustua, ez? Pues hor ez dakizu nola... Eman ezu horako bat, papero ditako bat. Proba txikira egin, bai? Bakoitza daka bere gustua, claro. A ver. Bueno, egiten. Osei. Zer esan duten perfume ditu? Nik urintzat usuntzetela suabe... Hola ere badauka usain, lasai. Zer da? Nolako da perfume hori? Bueno, pues... daka... daka...